Jose Mari Gorroño, Gernika Lumoko Eusko Abertzaleak, Eusko Alderdi Jeltzaleak koalizioko alkategaia eta koalizioko beste zenbait kide, baita Juan Mari Atutxa, EAJ-ko kideak, astelena izanik Merkatu Plaza bizitatu dute Gernika Lumon. Gogoratu, Merkatu Plaza berrizteko ekimena ere baduela Jose Mari Gorroño eta bere lantaldeak, Merkatu Plazara egin duen bizita honekin, berton eta azoka moduko merkatuetan erosteak duen garrantziaz, jaberarazteaz duen garrantziaz egin du berba Jose Mari Gorroño alkateak.